Baina holako martxakin da, holako guguak ingitzi, ez? Jatz, Dame, dame, du. Ez? Hala, ezen muskua da, Baliteke jokinen sekretua elikadura izatea. Edo kirola. Edo berak dioen moduan anarko xamarra izatea. Baina 80 urte beteta oraindik planak egiteko animoa izateak ere izan dezake zerikusirik. Finlandiara furgonetaz joan eta veteranoen atletismo txapelketan parte hartzeko intentzioa du orain. Hemen die txapelketan. Helsinkitik 1 kilometro. Finlandian, krosa eta maratoia. Krosa 18 kilometro. Krosa zer den, cross country. Horre 18 kilometro, eta gero maratoia, 42 kilometro, eta 145. Bueno, bai denbora, noio kustio da bukatzea. Amalau ofizio, amabos miseri. Hori gertatzen zaio beti luziari. Lehenengo arrantzale. Baita ere sukaldari. Zartuta ondorean, bersolari. Horrela kontatzen du Luziak bere bizitza bertxotan. Ofizio hoietan printzipalena sukaldaritza izan da. 14 urterekin Lekunberriko hotelean hasi eta 200 langilerentzako otordua fabrika batean prestatzen jubilatu zen arte. Eta gehiago, asteburuetan taloa egiten aritu da 20 urtez feriaz feria. Horixe egiteko eskatu diogu Zaldiko Maldiko elkartean. Irure bai. Eta baina horrea botako degure. Hola. Oain gaur egun ja kapritxo, ahia bihurtu da. Baina oain gogazteak jaten dute nola nahi taloa. Eta nola jan behar da. Nik uste dut, esateatik taloa jan dutela. Honek du izena aztoa. Nik ez du benere txapan. Bueno, gaur deba horreneko aldio. Lehen hemen intentzioen ez, hola hartu eta honen gainean. Gutan duik ez daukau. Oan baki zuen bitro zeramika eta holako modernidadek eta... Gero... Ta, garai batean Luxia, feriz-ferita ere ibiltzen zinean bazu. Bueno. Santo Tomasetan Donostien izan itzen. Eta han... Eteko... Estudian hori itzen, da, zua ikera etzieten usten. Ara, ete dekoak beti traba jartzen. Esan egoten, si no me dejais hacer fuego, yo me voy a Navarra, enseguida con mi coche. Eta ala jun altzinean. Azkenean, utzizieten, ambarruan ekea. Haupa, kuadrilla! Preste, eh? Iruñeko Euskal Giroko afari asko eta asko ere prestatu izan ditu Luziak. Makina bat kontu ba, aukela kontatzeko, eh? Bai, eta hemen ibilitako emakumea baita, eta... Eta gero badakitola afarik eta iten dituzuenean eta ere askotan deitu izan diozuela Luxiari. Ez? Bai, garai batean bai. Garai batean bai. Euskal Herri erratiko afari batzuk berak ere egin izan ditu, Zaldikon bertan ere. Beti bazuen zer kontatu historioa, bizitza, ibilia. Zenbat jenderen gozea ez ote du ase Luziak. Sukaldari orok bezala baditu gainera berak ere bere espezialitateak. Langostak jartzen ditun. Langosta ez, itxasokoa, eh? Hemen esaten zaizu, karramarro esaten zue, baina guk langostak esaten ditu. Baina, taldan egin dakoa beste guztu batu. Horrengoan, pago eburra ekarriko dugu. Baldik horak ekarriko dugu eburra, kik eburrengoan. Nunda oza borra bolsa. Gure solasaldia bukatu eta Mediterraneo aldera joateko zen jokin Finlandiarako entrenamentu moduan. Auskalo zertan dabilen orain, aizkoran, korrika, atzeratutako egunkariak irakurtzen, eguzki epeletan biluzik, bakarrik egonda ere ez da galduko, hori du libre izateak. Kariño mio! Hombre! Ilobak taloa egiten ikastera inguratu zaizkio Luxiari. Goñitarren kastak baduela segida, baina kostako zaie bai amonari atzetik jarraitzea. Bizitza osoa lanean eta atxeden ikartzeko inungo asmorik ez. Bertxo asko ditu oraindik buruan Luxiak, baita bihotza handi horretan ere. Ondoloin? Gaztetan ibiltze altzinen. Izkutu nibiliko zinen gainera. Zartutare bai. Zartutare bai. Oia, que te vamos a pescar, eh? Que te vamos a pescar. Oi,
Hola. Itxikikin ibilea ez, eh? Aizkoa txikikin. Bai.